Nekazari Nafarrak zer gertatuko den zain daude. Oraingoz Errusiako debekuak eragin mugatua izan du Nafarroako enpresetan. Iaz 13 enpresak esportatu zituzten produktu freskoak Errusiara. Guztira 1,6 milioi euro ekarri zuen horrek. Baina debekuak beste sektore batzuetara zabaltzen badira ordea, ondorioak askoz larriagoak izan daitezke. Orotara 130 enpresa nafarrek esportatzen dute Errusiara eta horietatik eren batek aldizka egiten du. Nafarroako nekazari eta abeltzainen elkartetik kalteak pairatzen dituztenak beti berdinak direla diote eta debekuei erantzuteko errusiar produktuak ez erostea proposatzen dute, zereala adibidez. Si ellos no nos dejan llevar productos allí y nosotros seguimos comprando, bueno, pues les hacemos el negocio, ¿no? Bestalde, nekazarien ardura nagusietako bat da, Errusiara eraman ezin daitezken produktu horiek guztiak hemen gelditzean merkatua betetzea. Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, errusiar debekuak ez du eragin handirik. Produktu freskoen esportazioak ez dira 0,3-ra iristen.